Orgoien bostardi iru jantzan tabiadi, etxonetako Jose Luis Besaldi eduko zelaurik, Saudi edeuka zelaurik, baina laukarder deitu zerraurik, herri honetan ez dala sartu behori baino obaorik, gude barrien urteten deude errekan bastarren bitxiek, aretxe baino ederrautirik lastana zeure begiek, orman zuloan zague bere atzean katue, etxe honetako angirutxue jangoikok berinkatu deile.